Elizondoko feriak eta oraingoan Donostiako feriak. Gaur, azaroak 18 hortzirala, hementxe dago Xaloa Telebista. Zorioneko etxe honetan bada hamaika histori, ama ohean etzan zenean aita gainera erori. Ondorenak zer ekarri zuen ez esan gero inori, aita gainean mugikorreta amarik etzan ageri, aita gainean mugikorreta amarik etzan ageri. Zorioneko etxe honetan bada hamaika histori, ama ohean etzan zenean aita gainera. Egunon, Xanti Uterga naiz, Donosteko alkatia, eta Donosteko feria egunen burun aurkeztuko dizuet gaurko egitaragoa. Goiz-goizetik hasita postuak, salmentarako postuak daude, herrien barna, denetarik, arropa, jana, edozein etxe tresna, 1000 gauz, eta gero goizen zehar merkatuko plazan, Hazienda feria, eta baita makinaria eta kotxeen salmentagunea. Gero bestalde erramar da, aurten berrikuntza txiki bezala gaiteroak ekarri ditugula, goizen zehar herritik ibiltzeko eta kaleak pixkota gehixioa laitzeko. Eta gero arratsaldean 6etan Nafarroako lehenbiziko mailako aizkolari txapelketaren finala dugula. Bertan, aizkolari handik, Vicente, Saralegi, Juanjo López, Donato Larretxea eta Jon Rekondo egonen dira. Eta gero, hau bai berrikuntza o nobedade handina izango zen, gaurko feri egunan Pantxoa Karreren kontzertua dugu Donostiako zineman arratsaldeko 8:00. Beraz, egitarau bastante kompleto dugu eta animatu denari parte hartzera. Udaletxetik eguna antolatzeko hilabete batzuk lehenago deiak jasotzen hasten gara, salmenta postuetako jendea aurreko urteko postua reserva eginaz, ordainketak egiten dituzte, eta hilabete batzuk lehenago martxa hortan hasten gara, Amona berriz kulebra, aioien telebista kebra, aitona kulebroita, amona kulebra. Banekien maite ninduela, beste maitalerik etzuela, bihotzez mundua eman zidan, eguzkiak argia bezala, hainbeste kostatako samina, zindagizun nire naia etzala, larros bati usaiaren pare, gozoki bildu da nire gana, itxaroten ari nintzen dama, aspaldian maite nuen lore, lastanak zenbatuz banan-bana, bihotzak berarekin arama. Banekien maite ninduela, beste maitalerik etzuela,
hainbeste kostatako samina. Zindagizun nire naia etzala, lagos bati usaiaren pare, gozoki bildu da nire gana, itxaroten ari nintzen dama, aspaldian maite nuen lore, laztanak zenbatuz banan-bana, bihotzak berarekin narama. Hainbeste kostatako sami. Opa, unon, Patxi naiz, Aspatzeko langilea naiz, eta Aspatzen hainbeste lanetatiken bat da gazta egiten dugula gure Roncesvallezko gaztandegia. Eta hori aurkeztera eta saltzera etorri gara gaur Donezte bera. Eta pixko eta eranin dizuet, ze produktu ditugun, hemen du ardi gazta ekologikoa, gero badugu beste bat ondua dena, eta azken ura ketatua edo ahumado tipokoa. Diet dire gure produktuak arritxugunak gaur, eta, bueno, saiatuko gara hemen aurkeztu eta saiatzen garen zabei saltzen. Eta ezin du ekin eta lan egiten den fundazio bat dela, eta gazta hau bere balore bat gehiago da ezin dutako jendeak eta parte hartu dutela produktu hau egiten. Eta besterik ez, mila esker. Denborak egin hau geroaren maizter, iragana joan da, ez dakusat ezer, hanbeldurra gainezka, enparantza desert, hitzak gauari loa, jango dio laizte. Eguzkiren deman ez dago itzalik, haize zornitutako odeiak zintzilik, egiaren hildoan gezurra isilik, doakabe dotetzat musu batu egalik gabeko egalaldi bat, pausorik gabeko ibilaldi bat, jaberik gabeko ilusio bat, soinean lehun gorputzetik denborak egin hau geroaren maizter, iragana joan da, ez dakusat ezer, hanbeldurra gainezka, enparantza de
eser itzagauari loa jango dio laister. Egalik gabeko egalaldi bat, pausorik gabeko ibilaldi bat, jaberik gabeko ilusio bat. Soinean lehun gorputzetik at, egalik gabeko egalaldi bat, pausorik gabeko ibilaldi bat, jaberik gabeko ilusio bat. Soinean lehun gorputzetik at.
malo, alde gintzun eta orain jandalo. Auskalo, txalo eta txalo, bisto eta no bisto, orain buskalo. Auskalo, mister istiluz, mozorrotu dute euren ispiluz. Artzai blues, kontakatiluz, argi biliadi, andate con luz. Rock and roll dan, auskalo non dan. Rock and roll dan, auskalo non dan. Auskalo, mister istiluz, mozorrotu dute euren ispiluz. Artzai blues, kontakatiluz, argi biliadi, andate con luz. Auskalo, gainean etzan, lau eme biluzik, hiru arrantzan. Ardantzan, Marteko plazan, kontuak atera horrela bazan. Auskalo non dan, rock and roll dan, auskalo non dan. Auskalo, gainean etzan, lau eme biluzik, hiru arrantzan. Ardantzan, Marteko plazan, kontuak atera horrela bazan. Auskalo, kondekorazion, ez ikasketarik, ez graduazion. Tentazion, emango zion, ez dago bueltarik, izorazion. Auskalo non dan, rock and roll dan, auskalo non dan. Rock and roll dan, auskalo non dan, rock and roll dan. Auskalo non dan. Egunon, ni ongi eta zu? Ongi ere bai. Bale, hori behar da, ongi bili. Zer moduz daie gaurko eguna? Bueno, gaurko eguna momentu tranquila atrada. Demora normal eta, bueno, lasai apena, lasai dago bai. Eta ze hazienda karri duzu? Bueno, karri dugu beti bezala Suiza, gorriak eta mestiza batzu dozena bat buru. Eta hemen txegodean esaltzen dugun zebatxe, salduda bat, pero bueno, apena lasai dago bai. Ja, eta normalki, hola, ikusten duzu, normalean baino jende gehiago edo gutxiago? Bueno, hemen normal dago igualzo, beste urtia pasara, ez gehiago eta ez gutxiago, gehiago ez lo que es. Igualzo dago. General urtia, hemengo gendia da dena eta igualzo dago, lehen urtia pasara. Eta holako feritan ze hazienda kartzen da, ze mota? Bueno, kartzen da behiak eta gero zaldiak ere bai. Mota da, hemen lehenago kartzen zen behi pintak esnekuak, pero bai aspaldi ez dugu kartzen, porque ya más bien ez da saltzen behi pinta. Eta kartzen dugu araitakoa, txaronesak ere bai, badire batzu, blondak ere bai. Mota araitakoa hazienda, aretzea azteko hazienda kartzen dago bai. Eta zalditan zer da gehien estimatzen dena? Zalditan kartzen dire, bueno, bihorrak eta potro batzu estimatu, potro honak balute estimatzen da gehiena. A ber, bueno, temporada honetan, ibili gara gero feritan ibizen gara lizotu da hau baino lehenago, han ere egon nintzen, bide batzuk ere bai, eta bueno, ambiente ona, feria frankongi, eta guain donezte ben, eta gero, bueno, tartin hor, zaten dira feri zaldinak,
eta fallan, eta hortan ibiltzen gara. Eta mazien gero beste azteko badugu lesakan ere bai, aratera joango gara, pizka buelta matera, eta han ez du eramaten hazien, han mazien joaten gara solastera, eta bueno, han rendikin erostera, abistera, behar balute zerbait, eta gauzoiek, bai. Bueno, Andoni, egunon, zer moduz? Egunon bai, bueno, ongi erremarko. Zer moduz daie gaurko eguna? Bueno, gaurko eguna, pues, pensatzen duen mino bekio bai. Eta demora txarra mana duzute, bueno, atertu dago eta bada jende puska bai. Eta salmentak? Salmentak badozte, poliki mino badozte, bai. Ja, zer ekarri duzu gaurkorako? Eskarri dugu behi blonda batzuk, txarolesak eta gero beharrak eta zaldiko batzuk. Bai. Eta zer moduz daie egontzate bertze ferietan? Zer moduz joan dire? Bueno, feria dire txikiak, ez duk olako ambientia, saltzeko ambientia, ez da, gehien parte bat irakusteko, eta, bueno, pixkote ezagutzeko, ez, jendiri ezagutzera mateko. Eta, bueno, gero itxetan, eta gehien parte batena itxetan saltzen da, bai. Eta bertze urtekin konparatuz, ikusten duzu jende gehiago edo gutitxago? Bueno, jendia berdintxo dago, berdintxo, bai, hortxe dago. Eta urrengo feretan ze agenda duzu? Bueno, urrengo feria gu feriak ibiltzen gara astero ibiltzen gara torlabe gara, hemengo feriak ditugu pues, lesakakoak. Eldun hastian jugula lesakakoak, eta, bueno, horrekin ja hori, eta gero urrengoak ja zumarraga, bai. Eta Faian dera atzate animatzen? Bai, eta Faian zandu ginen, urrian, eta gero urrengo ferian ere eta Faia da joanen gara. Eta gero Estilara ere bai, San Andresera. Eta gaurko plana, hola? Bueno, gaurko plana pues, ja instantin dira bilo eta bazkaltzera pues, lagun guztiekin, bai. Bueno, ongi pastu eta eskerrik asko. Bai, zori, bai. Esaldi bai, atorri bindiadi bai, edanarekin jarri bai, garaiz etorriadi bai, maixuak esan dizu bai, azterketa daukazu bai, asko ikasezazu bai, txuleta aurrez jantzazu bai. Gogorra da bizitza bai. Amasei laguneko famili bateri, seme bat galdu zaio ez denon ageri. Irratizari dira herri guztiari, aioiene aurkitzen dunari, emango diotela beste bat opari. Ia, Inigo, zuzen du! Atxatxa! Martin erropa jazten, Josepa erazten, Peru ikasketekin tamarta jolasten, zein pisu astuna da nork ez du ikusten, aioiene familia eusten, nahiko lan badaukate izenak ikasten. Egunon, Inaxio. Egunon. Zer moduz? Ongi, hementxe gabiltzen, beti urtero bezala, torri gara, geren aparatuakin hemen erakusteko jendeai, eta denborak ere ongi dago, ez du egiten, eta bueno,
jendea mugitzen da. Inaxo, eta zer duzu gaur ikusgai? Karri dugu pixka bat denetai, karri dugu mendikoak, gero krosekoak ere bai, bikoak eta azkenean errepidekoak ere bai. Zeratik bai gara ja errepidean esartzen fuerte eta heldu dire gero eta gehiago. Gehien bat KTM, azkenean gara hemen Nafarroan eta Gipuzkoan dugu KTM azkenean eta gehien bat horrengatik etorri gara. Eta hola, nobedade duzu? Nobedadea dire gehien bat handienak, ja urtetik urtera basatzen dire eta urten ja karritugu ja berriek, ja urten geldu direnak. Deitzen diote 2017, baina dire ja aurten atratzen dire 2017 erratan dienak. Inaxo, eta gaurko eguna, zer moduz daie? Ongi, aizten erranduten bezala, denborak ere akompainatzen dut, orduan jendea mugitzen da eta galditen dut, azkenean, nabari da jendea da bailela, bai. Eta urrengo ferietako plana, ze? Ez, ja urten agitzen dugu jaunekin, bai. Urtero egiten dugu hau azkena eta jaunekin nahikoa. Eta pertsonalian, hau akituta gero, zen plan? Ez, beti bezala, segi lanean, ja naiz Donostin edo Iruñan edo beran, baina ez, hor. Eskerrik asko. Mire esker zei. Erosi dute kriston helikopterua, baina zertako nahi dute olako abaratua, baina laizter ikusiko dute, potrotaraino gaudela, potrotaraino gaude. Nornoriro, balintzakazu. Negu honetan zure etxean goxo-goxo egoteko aukera zabalak aurkituko dituzu Menditxurin. Pelet berogailuak, egurrezko sukaldeak, bioetanol berogailuak, lurreko suak labearekin, egurrezko berogailuak. Donesteben gaude Menditxuri Leitza errepidean. Donesteben Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa, etxeko animalientzat eraguzietako produktuak, baita osasuntsu egoteko kalitatezko pentsuak. Ilapaindegi zerbitzua, txertoak, errebisioak, operazioak. Zuen zain gaude, Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa Donesteben. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen.